Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Urreta Lur beste saio batea, gaur kontan lehenbizikoz Etxalarrea joanenga herriko kindegin nausikin joanekin hitz egitea eta urrengo atalen Oier Jantzikin elkartuko ga, bera Baztango izeta errantza elkarteko guarda da eta urten zehar gertatutako zenbat berri buruz hitz egitea. Jon Azkarragakin elkartuga hemen Etxalarren herriko kindegiri buruz hitz egiteko. Eta egunon, Jon, zer moduz, hasteko kontatu pixko bat nolatan hasi zen, zeatik iriki zinuen hemen okindegi bat, ze helburukin? Nik enun ireki, hau da aspaldiko okindegi bat. Da, 120 urteko historia duen okindegi bat. Oindala 120 urte. Hasi ziren diru bilketa, 25 peseta, lehengo pesetatan, eta herritar bakotxa jarri zuen 25 peseta, eta gaur arte, hola, da kooperatiba modun funtzionatzen da okindegiak. Eta ni nola nintzen, okindegia pixkat maldan behitioak izen, eta errantziaten niri, baina dana txirin bola zegia errantz, gure etxian, nik okina gure Andria, izan duak betidaniko okina, etxien egiten zuna, eta izan du dena ping, pong, karambola, eta Jon, hemenak autu, hola. Eta zeinek hartzen du parte orduan kooperatiba hortan zuen famili hortaz aparte? Zeinek hartzen duen parte, gero hemen funtzionatzen du, okindegi bezala, lana, ranen dut. Kooperatibak, baitu, herritarrak osatzen dute kooperatiba hori, baina gero gu gara, aparte, iautero pagatzen dugu kuota bat, kudeatzerren okindegia. Okindegian lan egiten dugu, nire Andria, nire alaba, 3 eta gero berte langile bat gehiago. Orduan, nahiko familiarra, ez? Bai, hola, eta ongi moldatzen gara gure artean, eta ongi dena. Hola, dena petit komite. Orduan, zure emakumea igual hasi zen gustoz eta zuek denak saitu zinean igual helburu batekin Etxalarren hobi ematekin herritarrei edo? Nire, ez, hasieran hasi ginean betiko baget horiek, eta, karo, Andriak arraten zu, hori ez da ogia. Nire Andria beti egin du ogi, txeko ogia, kasero hietik, bai. Eta hasieran, karo, dena makinaria, boton bat zanpatu, eta 200 odolki, xuri, hola, nahiko modu industrialean, oindala 15 urte. Hori ere txiripaz, karambolaz, herritar batek errantzik aldetu zigun, bere amandako ia egiten algendun orantxadun ogia, ogi biologikoa, eta, guri horrek, erakartzen gintun, bai. Eta ja Andriak ere hor lagundu zidan, ama hori egiten, eta gaur arte. Orduan igual ekologikoan pausua hartu zinuen gehiago beste baten gatik eta ez igual interes propioan gatik, baina azkenen egokitu zatea horta. Bai, hori da, izan da osagarri bezala, bai. Bi mundu diferenta dire. Bat, ogi konbentzionala, edo industriala, egunero egiten dena, eta gero beste ogi ekologiko egiten dena hastian 3 aldiz. Eta horrekin ere, oindala 15 urte inguruko okinak erraten ziaten, hori dire paja mentala, hori da moral arte, ogi horrekin zizioak inorare. Eta 15 urtetan, egin da, oindala 15 urte hemen ere zen aukera handirik. Hartzen zen ogia, lakabetik edo Iruñatik, ogi ekologiko, eta gaur egun, herrian, Etxalarren badire bi ogitegi, bi okindegik ogi ekologiko egiten dugunak,
Gartzainen ere bada berze okin bat, eta, bueno, guk, nolabait ere osotasun bat lortu dugu, garai baten utxune hori zen, eta zen, biztan da jendeak nahi dula ogi hori, eta bada merkatu txikia bada ere, baina bada merkatu bat, hiru okin bizitzeko, Bai. hemen, bidazoa pastan, bidazoan. Eta haiz konten, egiarran nolabait ere piztu dugula kultura berri bat, inondik ere berri ez da. Hori da, betiko kultura, baina beti gauz modernak eta industrialak, beti baztertzen dute tradizional hori. Bai. Igual induzue berera iki bezala atzetik heldu zen tradizio bat. Hori da, eta jendeak hartzen du, bai hori kompetentzia da, gartzaingokin, inondik ere da osotasun bat. Ze jendeak ez du zinezten, baina gartzaindarrak aitzol. Bai, izan du ginen berekin. Hori azidenetik, baztanen, hori gehiago saltzen dugu guk. Eta berare ez da hilmainko, berare saltzen du. Gauza ederra da hori. Piskat, piztu dugu, kontzientzia da kultura ere, karo. Ignorantzia ere nagusi izan, orduan. Gaur ere, gaur egun, baina, bueno, ari gara bide egiten, nola baita. Orduan ikusten dozo aldaketa handi bet igual 15 urteotan, eta ere bai komentatu dozon bezala teknologik alde batea utzita, eta igual gehiago esku lan hortan oinarrituz, ez? Hori da. Ez paraje hauetan beti, gure eskualden beti egin da gauzak tradizional edo artezan, gero makinak agertu arte, makinak, flash. Eta hortaz ere oindala 18 urte hemen, erabaki zuten, hori izan zen niretako gibel pausu handi bat, bota egurrezko labia eta jarri labe bat eta makinak denak industrialki ogi egiteko. Hori izan duzen, eta jendeak, komplejokin, herri txikitan, hau da ogi xuxena, xuri-xuria, eta gu gehin dugu pixkat gibela, nahi gabe, gibela, baina ogi osasungarri bat, osasuntxu bat eskaini, eta biztan da, hori dala bidia. Ze oin antolatzen txuzte ikastaroak, gure proveedore industrialak, produkto mejorantek eta lebadurak saltzen dizkigutenak, antolatzen txuzte ikastaro batzuk, nolabait guri erausteko nola egin behar dan ogi artesano. Osea, alde batetik saltzen digute botikak eta, ekimikak eta, botikak eskimika, eta bertzetik, baina itxura aldetik, jendeak nahi du zerbait artesano, osea da, kontrasan, karagarria. Baina, bueno, gu esker eskuin, ari gara, eta... Bideratzen nahi izatea, no? Ongi, bai. Baina, bueno, jakinki, gero jendeari nola erautsi, eske ogi hau, biologiko, ekologiko hori, kontuak dire, gehiago saltzeko. Zaila da, nola jendeari buruan sartu, ogi osasungarri bat, osasuntxu bat, posible dela. Ez dela, dena da kimika, gaur egunin dena da kimika. Pues bueno, lana bada, baina bueno, txirri. Aipatu dozonez, jenden harrera oizuen, bezeroakin harreman bat eukiko duzue jakinez, adierazteko igualzuk esan dozon industrializazioi aurrera pausat beren atzera pauso bat dela, eta kontzientzio jartzeko, bai ez, zu hitzekin izanaz. Bai, baina, bueno, aitzoleke jakinen du gartzainen. Pasaten dena da, guk hemen bi aldek ikusten dugu, bai, ogi xuriak eta ogi beltzak. Hortaz, ogi xuriak hartzen duena, konbentzitu dago, hori dela ogia. Hortaz, nik ikasi dut, ez dela ibili behar kontrakorrientean, bakotxe garzala nahi duna, eta gero denborakin, igual, eritasun batekin, baduzu ogi kamut edo ogi zekal edo ogi, behar zen eritasun bat, ogi hau jateko, probatzeko. Gehienetan bai, hala da.
Da ni batzutan pentsatzen, ostia, ogi hau zer egiten dugu ogi hau, epa, ogi hau, bakarrik jende geixorik dagoenentzat? Ez, niondik ere. Kontua du arte. Hori da, jendea sano jan nahi duela, eta jazta. Bueno, baina inondik ere kontrakorriente eta gero denborakin azken baten denbora guralde jokatzen du. Baina, bueno, 15 urte pasatu dire, Maria. Aixe hitz egiten da. Bai, baina, bueno, beti ere desgasti izan gabe eta ongi, konten. Asko poztega zuen ibilbide hontaz eta pixkeka lortzea. Eta, bueno, ja beste alde batea pasatuta, kontatu pixkoan nola den prozesu eta zelan iten duzuen egunerokoan? Prozesu, Aristin erranduten bezala, bi prozesu dire. Eguneroko ogi hori, egitea ore handi bat, ore masa bat, eta dena makinak egiten du, makina pixatu, da Charles Chaplin bezala, tiempos modernos, pixatu, pluk, gero beste makina batera forma eman, pluk, eta gero heldu da bandejara, eta hori utzitzen dugu biharko prest. Hau da, ogia egiten duguna, gaur egiten dugun ogia, bihar egosten dugu. Hori da ogi xuriak. Eta gero beste ekologikoak, goizeko 3:30 azitzen ga, tibitea, martxa bat da hauniz motelagoa, denborak luzeagoa dire, karo, bere fermentazioare... Lan gehiago eskatzen du. Bai, biztan da, bai, lan gehiago, baina, bueno, lan diferenta da, ezberdina da lana, baina gero horrekin ere, baina eski hau, 5 euroko ogia, bertziak euro bat 30, baina ogi hori hartzen du aste osoko ogia, eta barrak hartzen duena hartzen du 2 barrak egunero. Horrekin ere, bueno, hartu arte ez dakit, igual ez dira hartu behar, igual barra xuriak hartzen duena, hartzen du, eta aski ongita. Baina prozesuak diferente dire, ez du, batak besteekin ez du zer ikusirik. Igual hor, aipatu dozun bezala, zailtasune dau, gaurrengo ekonomien nola dagoen, eta igual beti merkenera jotzeuna kontun hartu gabe egitan garestie dagoena zerbait ona dena egitan zerbaitengatik dela, eta kasu honetan jartzen dizuen lanangatik eta ematen dizuen maitasunengatik ere bai aste guztien zehar hori itez. Biztan da hori, baina, bueno, batzutan hola ibiltzen gara egunero, eta kostatzen da pixkat buru altzatu eta ikustea, nahi dutarran, merkiena beti ez da merkien ateritzen, orduan, baina, bueno, hori da bizitzeko modu bat, bada jendea gastatzen duna, 150 euro, hautin, jateko gauztan, eta beste jende batek importantzia ematen diona, eta gastatzen du 4 aldiz gehiago. Bueno, hori da norberen autua, norberen etxia, gu ez gara sartzen hortan. Eta jaketa arlo ekonomikoan sartugan, igual aipatzea badozo zailtasunek euki dituzola industrin aurren eta nola bat kapitalismotik kompetentzi bat heldu delako eta hemen olako produktu lokal bat itxeze pentsatzet erronka ekonomiko bat euki izan dozola, 15 urteotan? Ez, egia arrantz guk hemen hasi gara Caballito Blanco bezala. Hau zen 120 urteko historioa zuen okindegi bat. Hortaz, jendeak ere herritarren aldetik beti babes hori sentitzen da, koltxon bat bezala. Orduan, egunero ogi xuri horiek herritarrak beti egunero hartzen dutena. Horrek ere ematen zuen babesa, ekologikoan azitzen denak egun batetik bertzera, oian beltzera joaki da, hasi behar du, bideak egin behar du, nahiz eta lehenagotikan beste bat ibili da, baina ez dakit bere produktu ere saldu behar du, ezagutarazi zaila da, gu alde hortatik ez dugu oztopo hori, ez trabatik ez dugu. Herrik laundu zatu igual, ez? Bai, karo, herritarrak nahi zuten mantentzea okindegia, orduan alde hortatik hori da eskartzekoa.
Azken finean igual zerbait identitarioa delako eta lotur historikoi daukelako, ez? Dudik ez egin. Pentsatzen dut. Bai. Bai, eta batez ere gauzak, herrian gauzak, aspaldiko gauzak galtzen ari dire, errotarako. Errotak beti martxan ibili da, gelditu da, eta ja galdu da, nola baite. Eta okindegiak ere, zen betiko goz bat, eta jendeak, batez ere adineko jendeak, gaztiek igual ez dio hartzen. Baina, jode, ezke, lautan hori urteko jendeak, erraten du, bai, ni horretzen ez amatxik, eta horretzalikan baserri da, 25 peseta behar dira, hori gauza ederrat dire. Hori ezin da galdu, hori da kantu zar bat galtzea bezala. Ez, kantatu behar da hori galtzeko, okindegia berdin. Eta, bai, eta mamua, handa, neuterran kapitalismo eta okindegi berriak ere, ogi beruak eskaintzen dute, hori ikusten dugu gu kanpo, gu hemen gaude uarte txiki baten bezala. Bai, baina kanpoan dire, ogi beruak eran bertan, paratzen dute ogia edozein ordutan bero lortzen alduzula. Hori jendentza da, eta gainera ogia bakarrik jaten da. Osasuntxoa da, hori ez dakigu, baina, hori da gaur egunean horrexek triunfatzen du. Egia da, hortan ere izan bar gara kozientek, hori hor dagola. Gauz bitxia da, adineko jendentzat, hau dela ofizio noble bat. Gauza da hori, jode, eguneroko ogia ematen diguna, panaderua, eskertu behar zaio. Hori da lehenoko boitura bat edo, bai, oin gazteak, aiba, sosa eta korta el rollo. Eta hortan ere aldatu da, batzuen jarrerak bezerok dena dire bezeroa. Baina adinekoak agian eskertzuagoa dire, 40 urtetik azpikoak, aiba, sosa eta hor ere kapitalismo eta kultura, hori moni kultura, hor ere sartu da. Bakoitzak bezition garaien araberakoa da nik uste. Bai. Baina, espero du zuk esandako hitz guztiengatik gure ondaria eta gure kultura den zerbait aiatzea, zuk esan bezala igual entzule gaztenen eta zuen okindegik eta zuen herrik eta zure kulture ok sortu duzuen bezala etorkizun eta iraupen oso ona eta luzea irautea. Espero dugu, bai. Eskerrik asko. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Guain gontan lesakara etorri gau jantzikin elkartzea baztango eiza eta arrantza elkarteko guarda da. Eta pixkoat errepasatzea urtera nola joan den eizen zehar orduan, azteko igual hasiko gineke usoan temporada nola joan den komentatzea. Uso temporada azken urteetako joera bide bereti joan da. Badair urte batzu joera aldatu zela, pixkoat urte desente dire lehenago migratzen zuten modutik desente aldatu dela. Eta urte nahiko irregularra zandu da, nahiko arrarua egia erran. Baztanen mendian arabera egon dire egun honak, eta gero badire bertze, baztan handia izanek, bertze ere batzutan, ez dira bate konten gelditu, ez? Orduan, izan dituzte egun solte honak, baina nahiko jarraikortasun gutxi eta pixkot arrarua izan du da urtengo bai. Eta zer dela eta izan da aldaketa hori beste urtetatik honean? Hori nahiko azaila ezaten da jakiten. Faktore honi zaude, guldi alde batetik, aizik ere bai eragiten dute, eta gero, beti badakio azken urtetan landa Frantziako hegoaldin, landatan, han gelditzen dire, han klimarez eta hain gogorra eta janariare izate dute, hartasoro pil bat badagan, eta badakiguan gelditzen direla, eta gero, golpia jotzen duten egunetan, normalki milioika pasatzen dire, milioika behintzat, eta, milioika gola milioika, eta egun golpea handi horietan
disfrutatzen dunak edo gozatzeko modua dunak konten gelditzen da, eta bertze batzuk hurrengo urte arte espetzeko. Eta zuek zerbait egin dezakezue horiek egiteko eta Guk hemen kotun egiten duguna da pixko bat kontutan hartu postuk jartzeko lekun, pixko uso horien sarrera, bastane mugu egiten dunez, iparraldekin mugu egiten duten ere mugu horietan, alik eta, behintzat mantendu orain arteko postuen kokapena, eta ez zabaldu frente horiek, ez izteko euren migraziora oztopo gehiago ez jartzeko. Azkenin gure eskutan dagoena hori da, azkenin gure mugetatik kanpo egiten alduguna ez da gure esku, bastantik kanpo ezin dugu deus egin, eta gero bastan barrenean, alden neurrin elkarri kalte egiten ez saiatu, erran mendi desberdinak daudelako, eta igual antzinin dauden mendi horiek atzeko gibelekurik kalterik ez egiteko kontutan hartu horiek, ez du beti asmatzen, beti badia kexak, posturen bat mugitzen badugu kalte egiten aldulako, hori dagu egiten duguna. Eta orduan, esan dozunan arabera aldatu egiten da estatu mailen eta ere bai komunitate mailen, zuek nola bateko harremana edukitzen duzue onurek ekartzeko dena edo? Hori da nik faltan botatzuten zerbait, faltan sumatzen dutena. Batez ere iparraldeko eiztarikin izan behar genuke, Nafarro barrenean, azkenin Nafar legedia dagoenez, guk guri egiten dugu. Gero Gipuzkokukin, eurek azkenin errateko modun gure parin daude, edo gure ondotik, orduan ez dute pasan, ez dute soera egiten, kontraan bai. Orduan, gehien bat, iparraldeko iztarekin, bai, elkarlanen bat egon barko litzake, behintzat gure postuken antzinen ez jartzeko, denak lerro berin jartzeko, eta pixko bat usuri ere gauzak erraisteko. Nik uste usua hitzaiz tirokatu egoten da iparraldetik edo Frantziatik, eta horrek eragiten du pixko bat hori neurtu beharko, behintzat koordinatu beharko zen, baina ez dago momentun ez dago aukerarik, eta ez dut uste borondate ondiri dagoenik ere. Berritzen duzuen zerbait. Eta Ollagor eta pasatuta aurten nola joan da? Ollagorran ere bai, igual txorrako nuke. Bastan hementzat gure iztarikin solastuta, nahiko irregular sarrera batzuk egoten ziren, egun onak egoten ziren, eta gero derrependin desagertzen ziren, sartzen ziren horiek, eta ez zituzten arrautzen, bolada luze xamarrak bat ere arrautu gabe, eta gero bertzegun bati golpeka joan da, eta hori ere nahiko erratxe duten ez bintzat nahiko arraro. Eta golpeek noiz izan du dien? Ez dut egunak ez dut zehaztuken, bat egon duzen urri bukaera aldera uste dut, eta gero azaro bukaera aldera, berez azaro bukaera abendu hasi izaten da garai potentina, eta hor normalki horrego egiten dira. Eta oain ere sartu zen, batzuk ja kontrapasa hasi dela ematen du, eta batzuk seguro sartu direla. Ollagorra nahiz ez da nahiko zaila zaten da, hola aurre ikusten bezala. Ollagorra izturi ja esperientzia hondikuk bai hartzen dire, edo bai badekite gutxi ze baldintzen manbarra den golpe bat izateko, eta guk eurekin solastuta hori da transmititu dutena. Orduan jende ez dago oso pozik aurtengo. Aurten ez zoera. Eta guain lurrea joan da, basurde eta zerbait badau komentatzeko diferente. Basurdikin beti azken urtetako joera bera, bide beretik daude. Pila aurten gustora dira, eta bai, guarda bezala sumatzen dut, gure aldetik behintzat lan, desente gutxio ematen nahi digute kaltiken kontu. Egile da, badela, aste honetan berriki izan du, baserritar bat kexatu da, bere lurretan egon dien kaltingatik, eta egon gara ikusten, eta egilean aizkaltetu du eremua, baina, bertze urtekin alderatu duz, bastante gutxigo, aurten deien aldetik, gero hori dena bazala norberari bere baserrin tokatzen zaiolik, diditzen zaio gaizki dagoela dena, baina aurten bastan maila orokorrin puskaz gutxigo. Eta zer dezakezue kalteik kontrolatzeko? Guk egiten duguna normalki da, hainbertze antolatu genuen, bastango lurre eremu antolatu genuen zonaldeka, zonalde bakotxeak basurde kuadrilla bat izaten du, edo, ez basurde kuadrilla batzun hartin zonalde horiek txandatuz pasatzen txuzte, bizkot antolatzeagatik badire kuadrilla desente eta euren hartin gatazkak alik eta gehien gutxitzeagatik, eta bizkot hobekio koordinatzeagatik. Orduan kaltik dauden momentun guk badekigu asteburu hortan, edo aste horretan ze kuadrilla tokatzen zaion zonalde hori, kaltik agertu dion zonalde hori, deitzen diegu eta eskatzen diegu bertara joatia. Orduan modu hortan, badire 3 urte hola hasi ginela eta nik uste desente hobetu dela, erantzuna behintzat.
eta gero bertzetik saiatzen gara alik eta neurri gehien aplikatzen. Izaten alda pastor elektriko bat patu, edo ahuyentadores sonoros, eta bueno, tiro egotza simulatzen duen kainon bat badu, horrekin ere saiatzen gara neurri batin kontrolatzen, baina horiek eraginkortasuna hitz mugatu dute. Basurdia segidan huartzen da horrez tegoela egitazko arriskurik, eta ez zaio sobera inporta. Eta nola lortzen duzue uztartzean nola bat animalin ekosistema hori mantentzea ingurumena babestuz, baina bai gizakik eskatzeguna bai zetarrantza den bezala. Hor zaten da zailena, azkenin gure baztanen ekosistema hori do paisai hori mantentzen, azken baserritarrak lan haunitzik dute, erratxeko modun beraiari eskerra horrela bastan, eta inguru hau denare bai. Eta orduan saiatzen gara laguntzen, animalik ere euren bizitzeko leku beharra dute, orduan hortxe da, kaltik badialik saiatzen gara batida bat egin, izaldi bat egin, eta baten batzuk entzen bat juzte, ongi, eta bertzela saiatu bertze bide batzuz, baina betire errespetatuz oreka hori, saiatuz. Eta zen neurri hartzen dituztu adibidez, esaten duzun oreka hori lortzeko? Saiatzen gara errespetatzen, iza denboraldia bukatuta ere, kaltik baldin badaude, saiatzen gara pixkot errespetatzen basurdiken ugaltzeko garaia. Saiatzen gara alik eta batidak ez hain erraix ematen, badia kasuk eman barra dira, kriston kaltik egoten dira, batez zen martxua pirilei jaute horietan, eta saiatzen gara orduan alik eta gutxino molestatzen, baina batzutan egin barra dira. Eta batez ere hori, eta gero bertzen neurri batzuk proposatu zantxu Nafar gobernu, pixkot zakurrak, nahiz eta armak zibili, basurdia ezil, pixkot zakurren bidez edo basurdo horiek lekuz aldatu, baina ez da olako neurrik sobera, ez dira sobera aldekuk administraziotik, eta saiatzen gara neurri batin hori, errespetatzen basurdin ugaltzeko garaia. Gero ja 6 hilauteko denbora aldia da, orduan badute nahiko denbora izin nahitzeko, eta ja lasai utzi bertzaianik animali, saiatzen gara hori errespetatzen. Pentsatzen dute bai zuen lanak guarda bezala eta elkarte horren parte hartzaile bezala aktiboki bete behar batzuk dauzkela elkarte horren parte dien sozioak ez? Zintzuk die? Bai, eurerire atetzen zaila. Azkenin, ez uso izari dagokionez, puestu mantenimentua ez denana, 200 piko puestua dire, orduan lan hauniz da, dena auzolanin egiteko, orduan batzuk guk egiten dugu, netaz aparte 2 langile badire hor, elkartin, eta beraiek bidez, eta dena hartin egiten dugu, eta gero iztari bakotxak bere postua, egokitzen zaion postua mantendu beharra du. Garbi, desbrozatu, eta gero pixko bat, kamuflatu du gorde, eta mantenimentu lan hori egiten da, eta gero basurdi iztarik ere, egiten juzte euren desbrozik eta hola, pista garbi mantentzeko, eta gero puntuak, iztariak ogatzen den puntu horiek, pixkot ere egokitzeko. Eskerrik asko esandako guztiengatik, eta espero du heldu den urten gutxinez eizen pixkoto beki joatea, eta berriz elkartuko gaba efemeride guztik kontatzeko. Bale, nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Hauxe izan du dena saio hontan, eta badakizu heldu den astean berri gaiokin etorriko ga. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.